Aste erran, ez ateutuen ez, toki principala hori izangoa. Baina, ramala, Donostia jarri behar hemen diote. Norteko estazioa eo. Eta, beste, Iruna, geho, Bergara aldea, ez Tolosa, Andoain, Tolosa, eta, beste herri txiki bat da hor. Oan zentrala bezala, Pamplona jarri behar baute espaute, Pamplona, hemendik, eta geho Bizkaia juteko, la I hor. Hor izango noski I. Bai, I hori San Markotik pasako omen da? San Markon, nik uste den azpitik, San Markon atzetik, bentaldetik, diote. Baina hemen unuzkaltekan ebilizian, goetxe azpilortan marran ebilizian, zertan ebilizian ez da gehu, baina jendia ikusi genuen, neurtzen da. Eta hortako zala. Geho hoik egiteute, hainbeste bihar neurtu, eta gaur hemen ikusi dituzu, jarra hemendikan 100 metroa igual, eta ez handiziazik. Ez hemen ibilitu neurtzen da. Beak nubait materialik honenago, xamurrenago, ze komenidaneo, metro egutxin ibili biharra aldero, urrutik jo, handik beak amiberko dut egitenak